Besteak beste, Oarsoaldean, eguneko zazpiak, ordu batak arte, bozka eman du. Tolosaldean ostera eguneko amairua da, eta Astigarraga eta Hernanin eguneko zazpi koma bosta. Eguneko hogeita marra ordea Larrabetzun, eguerdiko ordu batak eskero, bere botua eman duena. Guztira, eguneko bederatziak parte hartzen ari da momentu honetara arte. Eta gogoratzen duguna da, iluntzeko zortzirak arte, Zabalik ditugula 101 bozkaleku. Guztira beraz, esan dezakeguna da, 11.000-tik gora herritarrek euren botua eman dutela. Hautesontzia jartzea da lanik zailena, beste 35 herritan lortu dugu gaur. Eta borondatea eta elkarrekin jarduteko gogoa soilik behar ditugu. Gaur 35 herrietan posible izan dana, bihar 3 milioi biztanleko herri honetan izan dadin. Herri bat garelako, erabakitzeko eskubidea dugulako, eta herritarron garaia dalako, geure esku dagoelako, ez ahaztu. Hartu hitza eta eman botoa.